Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Maite Artajo artista dugu gurekin. Argazkilaria berez, baina gauza askotan dago sartuta. Goazen berarekin hitz egitera, ze gauza pilo bat ditu kontatzeko. Ongi etorri, Maite. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Ongi? Bai, pizkat urduri, baina, bueno, ongi, bai. Bueno, normal. Oso pozik. Hori da. Jo, egu ere, zu etortzeagatik, gaina izan zinen, como, bai, beura, banoa. Pues sí, que leches. Claro, bai. Eta pixkat, esaiguzu, nortzara edo nola deskribatzen duzu zure burua artearen munduan? Bueno, Zaila batzuk. a ber, ni naiz, bueno, Maite Artajo ditzen naiz, jarraitzen didaten pertsonak ezagutzen haute M-bankukie bezala, edo M-banko ege, vale? Eta, bueno, argazkilaria egiten dut, argazkilaritza, eta ere, bueno, azken denboraldi honetan egiten dut zuzendaritza erapisko bat, eta, bueno, zuzendari kreatiboa. Bai. Eta, bueno, pues hori, bideoklipak egiten, argazkiak, kanpaina batzuk ere. Gertatzen da, ez mundu honetan, azten zarela igual alde batetik, baina gero, behar duzula ez, gauza askori buruz ikasi eta gauza asko egin, ez, bizirauteko, ez? Bai, bueno, agian ere, osea, nik askotan hartzen dut, ezakit, ekintza bat, eta gero, pues, jo que se, me lleva otra movida. Bai. Baina gustoko dut ere, batzutan ekintza batetik ateratzea, ideia gehiago ematen dizkizu, berriro bueltatzen zarenean, ez? Eta, pues ez dakit, sortzaile mundu honetan, osea, niretzat da beharrezkoa, niretzat. Beste batzuk, aritzen dira bakarrik argazkilaritzan, eta hori egiten dute, eta listo, y es perfecto, baina ni, pues, me gusta behar duzu, bai. Bizkat kuriosa izan zara beti. Bai, eta gauza berriak ikastea asko gustoko dut, eta, pues hori. Eta txikitatik hasi zinen argazkilaritzaren mundu horretan, edo... Bueno, ez? Bai, bueno, a ver, txikitatik. A ber, ni txikitatik son la típica niña creativa. Ni marrazten nuen, pilo, eta, pues bueno, plastika zen nire ikasgai gustokoena, bai. Eta, bueno, ni gogoratzen dut, hasi nintzen institutuan, joan nintzela Iturrama institutora. Bale, arte ederren batxillergo horretan? Bai, osea, baina ja, osea, baneukan, bai, oso argi, osea, en plan de, hau egin, osea, hemen ikasi nahi dut, batxillergo artistikoa egiteko. Eta, bueno, joan nintzen de cabeza, osea, es que más lo tenía clarinete, osea. Ze guai. Eta, baina ez nekien exactamente zer gustat, osea, zer nahiago nuen, ez marraztu edo, ez dakit, baina nik banekien hori gustoko nuen. Eta, bueno, gero bukatu nuen batxillergo artistikoa, eta gero hasi nintzen diseinu grafikoa egiten. Vale. Baina, argazkilaritzan hasi nintzen 16 urterekin, ze batxillergo artistikoa egiten eta bar, pues ikasgai, bai, geneukan irudi ikasgaia, eta, bueno, egiten genuen bideo, que, bueno, un show, bueno, una fantasia. Eta gero ere argazkilaritza, pues, praktika txikiak egiten genituen, eta bertan hasi nintzen, baina, bueno, geroago hasi nintzen argazkilaritza analogikoa egiten, ja 18 urterekin, eta, bueno, pues, badaramat horrela 16 urte, ja, osea, que... La mitad de mi vida. Bai. Osea, hori izan zen pixka bat gehien ez dakit hor hartu zitu. Bai, osea, ni asko gustoko nuen, osea, horitzen ez, batxillergoan asko gustoko nuen marraztea, baina pilo, volumen ere, osea, pues eskultura egitea eta guzti. Eta, de hecho, osea, nik eskultura ikasi nahi nuen. Bai? Bai. Oso espezifikoa eskultura, ez? Bai, ez dakit, baina asko gustoko nuen, bueno, geneukan irakasle bat, volumen ematen zigula. Eta ez dakit, pues yo que sé, como que me moló un montón, eta hori ikasi nahi nuen. Baina azkenean, pues bueno, ABCDFG, azkenean egin nuen diseinu grafikoa, eskola batean hemen, 3 urtez, eta gero, hasi nintzen egiten Bilbon, eta, bueno, paraleloki egin nuen nire
argazkilari proiektua, ez dakit, Claro. hasi nintzen nire kontuz argazkiak egiten, eta hasi nintzen ere nire egunerokoa egiten. Eta, Egunerokoa, osa, egunerokoa, bai. Baina argazkien egunerokoa. Bai, argazkien egunerokoa neukan, eta, pues bueno, bertan hasi nintzen argazkiak egiten, eta hori, ez dakit. Orduan, zure kasuan adibidez, plataforma digital guzti hauek eta sare sozial guzti hauek izan dira... A posteriori. Bai, ez? Bai. Baina argazkien eguneroko bat izango litzateke gaur egungo Instagrameko historiak, Bai, ez? Edo? badakizu zer erabiltzen nuen, espera, ez dut aditzen izena. ¿Cómo se llamaba? Bueno, izan nuen Tumblr, ¿vale? Bai. Baina hori baino lehen bazegoen beste gauza bat, zela, jartzen zenuen argazki bat eta behan idazten zenuen testu bat, eta hori... Blog, nola zen izena? No sé qué blog, Instablog, no me acuerdo. Bai, baina badakiz zer esaten duzun. Hori, bueno, hasi nintzen horrekin, en plan 16 urterekin, eta bueno, jartzen nuen unas fotos horribles. Blogspot, ez da blogspot. Algo así, es que blog... Ai, no me acuerdo. Baina badakit, bai, Bueno, argazkiak eta gero tekstua, bai, eta hori erabiltzen nuen, eta horrekin hasi nintzen argazkiak egiten, eta pues jo que se, testutxo bat idazten, eta gero egin nuen Tumblr, de hecho, sartu al... Zara horretan? Bai, badago bertan, nik ez dut kendu, Claro. pues ahí está. Eta hori, a tope. Eta gero etorri zen Instagram, bla, pues eso. Eta adibidez, publizitatean ere ibilea izan zara, Bai. Eta hori gustoko zenuen edo zen pixka bat gehiago ekonomikoki mantentzeko edo... Nik uste dut, publizitate munduan ere, aurkitu dut lan egiteko modu bat. Lan egiteko modua, Etekin ekonomikoa eskuratzeko modua? Bai, baina ere prozesu kreatibo bat nola landu alezakezun, ulertzen didazu. Bai. Ze, batzutan ailegatzen da kliente bat, ez? Eta, bueno, nik badaukat, ez dakit, saldu behar dut esne hau. Bai. Eta gure esnea da, bueno, te cuenta la historia, ez? Eta zuk horrekin garatu behar duzu ideia bat, nola, ikuspunta non finkatu behar duzun, ze motako diseinua egin behar duzun, koloreak, eta bar, ez? Eta hori, landu dut urte piloz komunikazio agentzien, eta gero hori aplikatu dut nire lan modura. Nik orain egiten dudanean fotoshooting bat, argazki sesio bat, nik hartzen ditut referentziak, lantzen dut ideia guztia, modu berdinean edo, eta uste dut hori lagundu didala, prozesu kreatiboa, Estrukturatzen edo... Bai, estrukturatzen eta arinago egiten, ere. Ze oroitzen naiz, hasieran, cuando me venía una idea de, yo qué sé, diseña no sé qué, edo argazki bat egin behar, kostatzen zitzaidan askoz gehiago. Eta orain naiz super arina. Bueno, esan duzu, ama urte. Creando. Horrek ere ematen dizu kriston, ez? Esperientzia horrek ematen dizu kriston, ez dakit... Arintasuna, azkenean. Abilezia, bai. Bai. Batzutan, joan den egunean ikusi nuen, zen elkarrizketa bat sobre la conciencia, subconsciente y consciente. Vale. Ze hartzen duzuen gauza bat, ariketa bat edo, lo que sea, zaudenean pentsatzen ari, cuando haces lo que piensas, en plan, banago, ez dakit, hau gorriz margotzen, nahi dut super gorria geratzea, ez? Bazaude hori konstiente izaten, batzutan, te sale un desastre. Baina bazaude beste, ez dakit, adimena agian beste toki batean jartzen eta hori egiten lasaiago, azkenean lortzen duzu gehiago. Orduan, el truko, niretzat da, lan egin etengabe eta azkenean nahi duzunera ailegatuko zara, modu naturalago batean, ez dakit. Bueno, es mi opinión. Baina batzutan ez da gertatzen, prozesu kreatibo batean, ez? Emaitza duzunean oso argi, ez? Obsesio horrek, ez? Batzutan ematen dizu blokeo moduko bat, ez? Blokeo eta batzutan akatsa ere, gainera, niri batzutan gertatu zait, batzutan, aldiz bat, gertatu zitzaidala, baneukan, nire buruan bazen super, baneukan, hau egin behar du, gainera zen lan garrantzitsua niretzat,
como muy guai, nahi Vale. nuera egin, Ongi. osea, super finkatu horretan, eta azkenean, osea, emaitza niretzat ona izan zen, baina, osea, bastante diferente de lo que tenía en la cabeza, osea, Vale. pizkat Ezberdina ezberdina, izan zen. ona izan zen, baina, jo, pena eman zitzaida, ze ez nuen, osea, ez nuen asko disfrutatu. Eta, pues, al final te quedas como, ¿sabes? Un poco, o sea, bazaude, como super, eta batzutan utzi behar duzu zure, ez dakit, más un poco a ver, no a lo loco, baino, o sea, relajarte en plan chill, hartu lana, eta, bueno, joango naiz egiten, dejando hueco también un poco Sormen horri, ez, Bai. ateratzera, eta... Bai, Vale. un poco más que fluya, ¿sabes? Vale, igual prozesuan hor murgiltzea gehiago, emaitza bakarrik pentsatu baino, ez? Hori da, Vale, vale. hori da. Eta disfrutatu, pues, bidea eta prozesua, bai. Eta nola da 16 urtez mundu honetan egotea, eta... Bueno, a nivel mental, Hori da. matador, osea... Bai, ez? Ba, lidiatu, osea, beste mundu batzuetan, agian, pues, yo qué sé, si eres matemático, pues bueno, yo creo que te encuentras a gente muy diferente, ¿vale? Baina, arte munduan, beti, joe, bazaude egoarekin, Vale. pues bueno, a broncas, que digo yo, ¿ez? Zure... Baina ez nirekin, beste, osea, es que depende o sea, depende, ez dakit nola esan, agian ez dakit, ailegatzen zara ofizina batera, Bai. eta badaukazu 22 urte, bale? Vale. Eta bertan badago zure Nagusia, jefea, bai. zure nagusia, eta dauka una idea que, bueno, bada, es medio dios él, bale? Vale. Osea, eta batzutan, pues, lidiatu behar duzu, pues, con egos muy tochos, muy grandes, gainera zuzara neska, gaztea, como para decir algo, o sea, todo amén, chitón y a trabajar, o sea, eta batzutan, pues bueno, aurkitzen dituzu pertsona batzuk, pues bueno, agian oso kreatiboak dira, baina, pues bueno, a nivel personal, pues, bueno, pizkat gehiago kostatzen da beraiekin lan egitea edo, eta bueno. Eta, pues bueno, pues hori, 16 urte, pues pertsona askorekin lan egiten, osea, esperientzia oso onak ditut, oso onak, beste batzuk ezain onak, un poco duritas. Baina, bueno, orain badaukat 34 urte eta, pues bueno, parece que no, baina nik oraintxe bertan sentitzen naiz ja, osea, un poco más finkatua eta libreagoa ere, vale? Pues bueno, pues badaukadalako, pues Bueno, poder de, a ver, no, con un poco más de, es que no sé cómo decirlo. Bueno, baduzu ibilbide bat, hori argi dago. Bai. Eta gero igual ere aldundu zara zentzuren batean, ez? Bai. Orain sentitzen zara, bai, boteretxoagoa. Seguruago ere. Seguruagoa, bai. Eta hori. Bai. Eta orain zertan ari zara konkretuki momentu honetan? Edo ze gauzetan, ze batzutan hitz egiten dugu jendearekin, eta pues hau, eta bestea, eta bestea. Claro, pues es que, pues igual, berdin. Hasi naiz urtea, bueno, argazki, bueno, izan ditut argazki sesio batzuk, bai, vale, marketzako eta bar, eta, bueno, oraintxe, bueno, ganago con varios frentes abiertos, baina, badaukat gauza bat egin nahi nuena, zela, workshop bat, osea, vale. Pues, un taller, bai, taller moduko bat, vale? Eta, bueno, hori lantzen ari naiz oraintxe bertan, ze, pues, bueno, jende pillo idatzi zidaten Instagramera, en plan de, ea noiz egin behar duzu hau, pues ikasi nahi dut, edo... Eta hori argazkilaritza taller bat? Bai, bueno, nik uste dut enfokatu behar dudala argazkilaritza analogikora eta pizkat dirección creativa ere, vale? Nola aplikatu sortzaile... Bai, zuzendaritza... Zuzendaritza kreatiboa, vale? Bueno, lo digo de castellano, te tomo por culo. Zuzendaritza kreatiboa aplikatu argazkilaritzara ere, eta, bueno, izango da oso motza, vale? Baina da, pues, como un ensayito, eta, bueno, nahi dut, pues, gero, pues, masterclass bat egitea, ja, más... Eta hori Iruñan izango da. Bai. Eta noiz? Bada, uste dut izango dela 25ean. Ah, vale. Orain, otsailaren 25ean. Vale. Baina izango da, como una pequeña toma de contacto. Ematen dit pizkat, ez dakit, bueno, eman ditut klaseak,
baina, bueno, hau niretzat da pixkat bereziagoa. Bai, beste pausu bat, Bai. ez? Bueno, izan Eta- daiteke diozuna, ez? Transizio moduko bat, gero. Bai. Eta gero badaukat, maiatzaren 4ean, badaukat hitzaldi bat kondestablen. Bai, bai. Beste emakume argazkilaretzekin, pues, bueno, txarla moduko bat izango da, eta bueno, pues, nire lana presentatuko dut bertan. Ze egiten dute, pues, bueno, maiatzaren 8ko inguruan, pues, pixkat. Bai, inguru bat edo... Bai. Edo baten Eta, bueno, gero badaukat beste proiektu bat, beste lagun batekin, irati deitzen dela, ze atera nahi dugu pues, kalera pixkat argazkilaritza, eta, bueno, bertan egiten ari dugu pues, proiektua, gobernura presentatzeko, eta hori. Eta hori, bertan nabil, baina, bueno, dios dira. Bai, bueno, behintzat gauza asko dituzu, ez? Bai. Eta... Osa, nik betik ere egite, osa, badazkat ideiak, baina, ja, osa, uzten dut pixkat, hola, ez? En plan, lo que me va surgiendo. Ze, adibidez, pasaden urtean egin nituen bizpahiru pelikula, Bai. zineman lan egin dut ere, grafista bezala. Eta, pues, ez nuen pentsatzen hori egin Horretan behar nuela, bukatuko ze, zenuen. pues, nik diseinua baneukan pixkat, pues, en plan, bueno, txiko, ya está. Baina hartu nuen oso gustora, eta gero ere, pues eso, argazkilaria, osea, argazki sesio egiteko momentuan ere, pues pizkat lagundu zidan ere, pues ideia berriak egiteko, eta gero, pues bueno, zineman ere, pues tresna, bueno, jo que se, ez tresna, baina lan egiteko ere moduak ikasten dituzu. Claro, ezberdinak dira, ez? Bai. Ze, adibidez, nola diseinatzaile grafiko batek pelikula baten zer rol dauka edo? zer Bueno, egin behar du, zehazki? guztia. Ze, pues a ver, adibidez, osea, zuk badaukazu la típica escena de desayuno, ¿vale? Osea, gosaltzeko momentua, gaude zuetani, caja de cereales. Bai, Kellogg's nahi duzu, ordaindu behar duzu. Zer egin behar du grafista? Pues la caja de cereales. bai, Bai, eta gero, pues, guztia. Eta zu sortzen duzu? Bai, noski, nik egiten dut guztia, eta baina hori, el típico papel de la carta de restaurante chino, Vale. DNI, eta gainera, finkatu behar duzu, ze momentuan egiten ari Claro, zaren. bai. Ez da berdina... 1900 ez dakize urteko... Hori, eta niretzat, bueno, izan zen super interesgarria, no sé, como, guai, gainera, ez daki, gustoko dut ere zinema. Eta, pues, talde politarekin lan egin nuen, eta, bueno, bertatik ere atera dira proiektu gehiago, gero, pues, adibidez, nire azken lanetan, nintzen lanetan, izan dira Txika Sobresaltoren azken bideoklipa. Bale, bai. Eta, ikusi dituen gainera. bai, eta egin nuen kostuzendaritza nire, azken pelikulan batentzat, azken pelikularekin, joder, es que no sé cómo decirlo. Bai, Con una compañera de la última película. bai, aurreko pelikulan edo egindako pelikula baten elkatu zinen norbaitekin, ez? Bai, eta horrekin egin nuen kostuzendaritza deitzen dela Leire, eta bueno, pues, niretzat oso, pues eso, ha sido muy enriquecedor. Bale, bai. Osea, baita ere hor sortzen dituzten erlazio horiek ere betetzen zaituzte, ez? Bai, eta batzutan, a ber, pues, batzutan finkatzen zara gauza batean, eta, joe, quiero negro, bueno, agian joten bazara zurira, aterako zaizu beltza ere, osea, ulertzen didazu. bideia bera egin aldezakezu, Bai. eta... Pero con desvíos. Claro. Bai. Bueno, energia asko duzula hori ikusten da baita ere, ez? Hori ere, imaginatzen beharrezkoa dela, ez? Horrelako lan batean ere egoteko, ez? Bai. Ze batzutan ez izango da, ez? Hainbeste lan euki, gora eta bera egon. Bai. Gainera, adibidez, pues, grafista egiterako momentuan, badaukazu en plan de, pues eso, caja de cereales, carne no sé qué, no sé cuánto, egin behar duzu, izan behar duzu askartasun bat, sortzeko terrible. Baina, pues nola egiten dut ni, pues ya llevo tantos años, badaukat, pues eso, oraintxe bertan hartzen dudala, eta egiten dut, ez naiz, ez que ni me atasco, ja. Ja. Jose polita baita ere, momentu horretara ailegatzea, Bai. Ematen ari dizu pixka bat argitasuna bideo honetan. Bai, batzutan pentsatzen dugu momentu hori ez dela inoiz baina llegatzen txiko da, eta... Bai, llegatzen da, bai, baina, bueno, ni lan asko egin dut, gainera, trabajo de todo, nik egin dut lan denda batean,
en San Fermín recogiendo la basura, bueno, leku pilota, bueno, nik ere egon nintzen bizitzen Amsterdamen, Holandan. Hori xapar nizun, beti egon zara hemen Euskal Herrian edo? Ez, bizitzan nintzen Bilbon, eta gero joan nintzen Amsterdam, Holandara. Eta bertan ere, jarraitu nuen nire egunerokoa egiten bertan, baina bertan nik lan egiten nuen, kamarera. Vale. Baina, nik ez dut inoiz utzi, ez argazkilaritza, ez diseinua ez da, eta, Bai, batzutan izan da zure ogibidea eta beste batzutan izan da plazerra, ez? Bai. Bi gauzak beti nahasi egin dira zure bizitzan. Bai, azken denbora, badaramat urte batzuk ez, baina, hasieran bai. Eta, Eta plazerra eukitzea zure lanean, batzutan zaila egiten da ezberdintzea, diot psikologikoki, ezberdintzea de, bukatu dute lana, noa deskonektatzera, eta pelikula hau ikustera hori ez da inoiz gertatzen, inoiz. Osea, tienes que convivir con tu voz creativa, nire ustez, niri gertatzen zait, nik, evidente, joaten naiz zinemara, deskonektatzen dut, baina batzutan, bazaude beste ariketa bat egiten, eta ailegatzen zaizu ideia bat, esto es perfecto para esto. Niri gertatu zait, eta, ere, a las 5 de la mañana, boom, idea. Gainera, bostetan gertatzeena da oso tipikoa, Ze daukagu hor zikloak, eta hor bukatzen da ziklo rem, Eta horren da como, wow! Ja, baina gertatu zait, denboraldi batzutan gertatu zait pilo, Bai. Eta, nik ez nago, nire, ez nago pentsatzen egunero, baina da nire burua, ez? Es que ya no es voy a la oficina, salgo y termino, eso no existe. Baina, pozik nago nire bizitzarekin, así que, ongi. Duzu horrelako anekdotaren bat, prozesu kreatibo batean egon, eta izatea hori, ez? De repente sormena itxitzaide momentu honetan, edo izan nuen denboraldi bat obsesionatu nintzela ez dakizerrekin, edo... Pues no sé, oraintxe bertan. Es que es jodida esa pregunta, Igual momentuan galtzen dizute eta ez dara hori, baina... Edo, sortatzen baldin bada elkarrizketaren erdian, zu botatzen duzu, horitzen naiz? Ez, baina, batzuetan, badakizu zer gertatu dait, beste lan bat egiten ez dakit, badaukat argazki sesioa, agian ez dut asko gustoko, baina banago hori egiten da, de repente, tio. Eta ikusten dut urrengo lana, edo beste lan bat. Ulertzen duzu? Lanean bertan, bai, ateratzen zaizu de, urrengoan egin dezaketa hau eta hau. Bai, ere, batzutan, zuk egiten duzu argazki sesio bat, adibidez, eta, batzutan ere, ailegatzen zaizkizu beste ideia batzuk, eta batzutan aplikatu dezakezu lan horri, edo ez, edo beste batentzat. Baina apuntatzen duzu eta gordetzen duzu. Bueno, ese me queda, ez dut apuntatu behar, geratzen zaite hemen buruan, eta bai, geratzen zaizu. Bai, noski, ideia finko bat daukazunean buruan, zenbakiak eta guzti hori, no es lo mío para nada, baina, ideiak, bai, geratzen zaizkit eta ez dut apuntatu beharrik. Oraintxe bertan ez, behingo ez. Eta etorkizunera begira nola ikusten duzu zure burua? Ez dakit. Hemen jarraitu nahi duzu, gustatuko litzaizke beste nomaitera joan? Oraintxe bertan mugitu nahi... Nahiko zenuke, bai, nahiko, bai, orain dela 8 urte edo, esan nuen, orain Iruñan egon nahi dut, chill, tal. Baina oraintxe bertan, badaukat gogoak kanpora ateratzeko. Ez dakit, agian Bilbo, agian, ez dakit, nora. Madrid eta Barcelona, ez. Zergatik? No, ez dudalako gustoko hiri horiek. Bada oso guai, badaude oportunitate asko, baina ez dakit. Oso frenetikoak dira. Bai, eta ez du gustoko lekua, punto. Ya está. Ez que batzutan... Asko, nik, bertara asko joan naiz. Lan egitera. Bai, espezialki azken hilabete hauetan, Bartzelonara. Baina, ez que no es mi movida, paso. Agian hori, mi movida creativa se la carga de un plumazo. Bai. Behar duzu sortzerakoan ere lasaitasun pixka bat, edo... Bai.
Non sortzen duzu hobekien, edo non inspiratzen zara hobekien? Edo zein lekutan, edo behar duzu minimo batzuk? Niretzat, nik ez dut behar leku bat, behar dudana da, aktibitate ezberdinak uste dut. Vale. Hori, niretzat, es lo que me funciona. Claro, noski. Eta nik egin, kirola egitea, edo, mendira joatea, ez dakit, pintar una pared, Vale, bai. Eta bertan nik edukitzen dut, nire zorkuntza, la cuna de mi creatividad. Bai. Ez dut behar leku bat, baina bai isiltasuna edo... Edo natura gertu egotea. Espazio handiak ere, eta hori. Jende askok dio, joan Madrilera, zergatik ez gara joaten Madrilera, Bartzelonara, han aukera asko daude. Baina gero, geratzen da baita ere hori, ze kondiziotan edo... Bai, agian bi hilabete bertan bizitzea, aldezak, noski baietz, baina bertan, esken me da pena, tio, me da como angustia. Bai. Ez dakit, baina ez dut gustoko. Ya está. Beraz, bai ikusten duzula aldaketa bat, baina ez hiri handi horietara. Eta atzerrira? Ongo zinateke? Bai. Gainera inglesa, dominatzen dut. Ez dakit, Jo que sé, que fluya. Es que batutan, ya te digo, niri gertatu zait, aldiz pillo alditan edo... Pillo alditan gertatu zait, badaukadala ideia finko bat, eta gero ez da ailegatzen inoiz, eta me llevo txasko, txika, me llevo txasko. Horrean zaude, que fluya, Que fluya, pues bueno, tal cual, Dios dirá, bueno, ya veremos. Dios dirá no, no sé por qué estoy diciendo eso, porque no soy cristiana. Bueno, baina beti esaten dugu, entzun dugu, ¿Quién sabe? Ez gara kristauak, baina bai izan dugula eragin horri, orduan, entzun dugu hori amonak. Nire amona. Dios dira. Dios dira. Ez zuk esango duzu, eta zuk aukeratuko duzu, baina, bueno. Baina hori, joango zara hor. Ikusten, bai. Vale. Bai. Eta adibidez, programa hau sortu zen, sosarte eszeniko bat eitzen da, sortu zelako COVID-aren egoeran bizi izan genuen, prekarietate eta egoera larri horrengatik edo, ez? Zure kasuan nola izan zen, eragina handia izan zuen? Ni horitzen naiz, zurekin elkartu nintzela proiektu bat egiten, eta COVID eta maskariak eta maskariarekin, bai. Pues nire kasuan, niretzat, izan zen kriston kanbioa, nire bizitza aldatu zen, goitik behera, zenik lan egiten nuen beste agentzia batean, deitzen zela Ide Estudio, eta egoerari, por culpa de la situación. Bai, egoeraren gatik? Bai, dena, bazeuden proiektu batzuk lan jarraitzen hasi, lanean jarraitu genuen, baina proiektuak lusatu ziren pillo, baina, claro, el presupuesto sigue siendo el mismo. Claro, orduan zer gertatu zen, aurrera atera, bai. Eta azkenean, izan zen en plan de, mira, ez dut hemen jarraitu nahi, eta, pues yo voy a buscar otras movidas. Vale. Eta, gelditu nintzen lanik gabe, te lo juro, me inscribo al paro 2 días, eta egitu zidan nire lagun batek, en plan, Maite, que me he enterado que te has quedado sin trabajo. Guazen zerbait egitera. Bai, eta, hasi nintzen nire lantxoak egiten, eta bertatik, hasi nintzen gehiago argazkilaritzan, más para produkto, edo egiten. Eta gero, zineman ere sartu nintzen, eta bideoklipa munduan ere, eta bizpahiru labur egiten ere. Eta labur metraiak zuzenduta edo? Ez, argazkilari zuzendaritza egiten. Eta, niretzat izan zen, kriston kamia para bien. Ja, honerako, izan zen momentu bat, inflexion momentu bat, baina aurkitu zenuen beste bide bat, gehiago gustako zen duen. Baina horitzen naiz, pandemia, ezin nuela argazkirik egin. Claro, nik niri argazkiak egitea ez dut bat ere gustoko, lo odio, no es lo mío para nada. Eta banean, tío, es que necesito hacer fotos, ¿qué hago? Eta hasi nintzen 3D programa bat ikasten. Bai, argia jartzeko, eta, jo que se, estena txikiak egiten dituen txikidekorauz, eta jartzen dituen argiak, eta egiten nuen nire argi eskemak ere, eta,
pues bertan hemen, eta, bueno, pues gero egiten dituen argazkiak, y bueno, pues bueno, es que no paro, ya te digo, no paro. Ja, ikusten zaizu. Bueno, ez, pues, krisi momentu batetik atera zenuen hor Bai. sortzeko beste modu berri bat. Imaginatzen dut gero ere aplikatu egin izan duzula, ez? Bai, noski, osea, pues eso, argi eskema horiek, gero, pues aplikatu ditut. Beste pues, argazki sesioetara, edo, bueno, pues, largometraia egiterakoan, edo, hori. Eta baduzu proiekturen bat dela oso kutsuna zuretzat edo izan zela, bai? Rara izenekoa, bai. Egin nuen 2018an, bale? Eta, bueno, izan zen, ze ni bukatu nuen nire egunerokoa, pues, bueno, ya, pues, me aburri, o sea, ja, aspertu zinen edo ja... Aspertu nintzen, eta ja zen, en plan de, tío, es que ya estoy forzando la maquinaria, o sea, forztzen ari naiz, eta ez dut gustoko, ez dut disfrutatzen, ja bale, o sea, banegoen beti kamararekin, pues eso, leku batera joaten, bestera, eta, bueno, pues, pizkat, pues, alde batera utzi nuen, momento krisis, evidente, eta orain zer egiten dut honekin. Eta, nire egunerokoa begiratzen, pues, hartu nintzen, ze agertzen zirela emakume pilo. Eta bertatik, bueno, hasi nintzen nire estena txikiak montatzen, ez, pues, gehiago direkzio kreatiboa aplikatzen estenara ere, pues, bueno, pues, con el maquillaje, vestuario, pues, bueno, set, ¿vale? Set ideiak egiten, eta, bueno, eta hasi nintzen bakarrik emakumei argazkiak ateratzen, eta bertatik atera zen Rara. Izan zela nire proiektu gutxunena, zuk esan duzun bezala, ze, pues, bazen niretzat, osea, denboraldi pizkat latza, vale? Hori gertatu zenean, eta, bueno, pues, beste emakumeen erantzunetatik atera nuen nire soluzioa, ez dakit nola esan. Barne indarra edo. Bai, ze, pues, bueno, galderatxo bat egiten, bizpahiru galdera egiten nizkien, pues, beraientzat arraroa zer izatea zer esan nahi zuen, beraientzat. Eta, pues, osea, bazen, osea, como cada una decía una cosa de un padre y de una madre, osea, bazen super ezberdinak, baina atera nituen erantzunak nire galderei edo nire, pues eso. Jose polita, ez? Bai, izan zen, pues bueno, un proceso que dices, de aquí que voy a sacar, no sé, y terminas sacando un montón más, osea, batzutan hori gertatzen da, ze el truco es no parar. Bai. Eta ze polita ere, zure lanaren bitartez, zure pertsonarako ere elikagaia lortzea, ez? Bai, hori zen super interesgarria. Gainera, bueno, egin nuen esposizioa Aranguren Ibarreko kulturetxean, eta gero egin nuen gazte, nola ditzen dau, badago Larrabiden, en la Casa de Juventud. Bale, gazteriaren etxea. Bai, bertan. Eskatu zidaten, ze izan behar zen maiatzaren 8 ere. Parece que solo existimos el 8 de marzo, chicos. No. Aipatu dugu hori ja, badara bat, zuzara hirugarren elkartata, eta ja agertu da tema hau bitan. Eta orain hirugarrena, es que ahora te lo voy a recontar. Osea, gainera, orain esango dizut beste gauza bat. Eta hori esker, pues bueno, hasi nintzen lantzen emakumeen irudia, nik erosoa senten nintzen hori lantzen, eta gainera ikusten nuen ere modeloak eta, bueno, askotan ez dut modelak erabiltzen, egiten dituaren argazkiak, baina, bueno, oso erosoak sentitzen ziren nirekin, eta oso muy guai, tío, muy fluido todo, eta gainera azkenean nabarmentzen da lanean ikusterakoan. Bai, noski baietz, pilo bat. Eta, bueno, bazegoen Flat agentzia, eta, bueno, Marta egin behar zuen moodboard tipo bat, ze egin behar zuten martxoaren 8ko kanpaina, eta, bueno, moodboard guztia baziren nire argazkiak. Eta, beste lagun bat ezagutzen diren, en plan, baina maiteri ditu behar diogu lan egiteko. Aurreko urtekoa izan genuen. Aurrein oroitzen, aurreko urteko martxoaren 8ko kanpaina zure argazkiak ziren. Bai, eta spot ere egin nuen ni. Bai, oroitzen naiz orain. Bai, eta, niretzat izan zen, bueno, honor. Osea, super, a ver, bueno, al final no fue, batzutan ere, bueno, gobernuarentzako edo instituzio, hanientzako lanak egiten dituzunean, badauzkazu limitazio batzuk, eta, bueno, nik nahi nuen 10 emakumeekin argazkiak atera, eta azkenean izan ziren bakarrik 3, gainera,
jode, no sé cómo lo dice, la más mayor, Helduena, bai. helduena nire ama zen. Osea, que Ostras, flipas. ze polita! Aizu! Bai, eta, bueno, pues eso, ez dakit, pues, bertan murgildu nintzen, eta, bueno, asko disfrutatu nuen, eta, bueno, gainera espota ere egin nuen ni, eta, pues, izan zen, pues niretzat ohore handia. Claro. Tremendo. Pues eso. Asko aipatzen ari zara, bai, emakume izatearena, Bai. zu emakume izatearena, emakumeei argazkiak ateratzearena, Bai. guzti hori, eta hori zuretzat ardatz bat da zure lanean. Eta bai. Bai. Ze... Ez dakit nola azaldu, baina niretzat oso garrantzitsua, gu tartean pina egitea edo. Bai. Emakume bezala, uste dut gauza batzuk, bakarrik gu tartean ulertu ditzakegula, ez? Eta, pues, ez dakit, baina bertan nik aurkitu dut nire espazioa, eta segurua sentitzen naiz, eta ez dakit, asko gustoko dut, eta uste dut lan ona egiten dudala, eta gainera komunikatzerako orduan ere. De hecho, me ha pasado. Daukat lagun bat, egiten duela ere argazkilaritza, eta egin behar zuenen, neska batzuekin argazkiak, eta zian, jo Maite, zuk egin galduzu, eski, klaro, gizonei zaterakoan ere, agian batzutan badaukazu, beste ikuspuntu bat, edo beste, badaude, hay unos pequeños matices imperceptibles, bertan daudela, eta lan egiteko orduan, argazkiak egiteko orduan, eta, que se notan. Claro. Eta esan zidan, Maite, egin zu lana, mesedes, y bueno, superposik, en plan, qué bien lo has hecho tú, vaya marrón me he quitado de encima. Eta, oso ongi gelditu zen. Bai, eta, hori, niretzat bai, oso garrantzitsua da. Eta, ere, psikologikoki ere nola ulertu gure mundua, eta hori. Ze interesgarria. Eta hor badakit daukazula zertxo bai guri erakusteko edo ez dakit, ez? Bueno, fantasia. Fantasia. A ber, fantasia, ze, nik badaukat print batzuk bezala, baina, Haundiegiak ziren igual. Bai, badira super handiak, eta hau ekarri dut. Que es el cetro de Sailor Moon, por favor, miradlo. Asko gustoko dela, ez diren niretzat da, da como una simbología pop super importante, vale? Argazki hau egin nuen, badaukat el cetro etxean, eta ere argia oso, nire zigilua bezala erabiltzen dut nire lanean, eta creo que es una foto que me representa bastante. Oso polita, bai. Igual atera dezakezu sobreziko horretik, eski igual brilloarekin... Agian ez da ikusi. Bai, hobeto ikusteko, eta argia, kamera beti ez da zuzenekoan bezala, baina... Bueno, no pasa nada. He dicho. Que además es ultra mate porque me encanta. Bueno, hori. Bai, super polita. Bueno, esan izun moduan, hemen usten dugu, badakizu, ez? Bakoitzaren zertxo bai. Eta hor joaten gara platoa hornitzen. Estupendo. Pues Maite, kokatu nahi duzun tokian. Bueno, ez dakit, a ber, hemen bertan. Hortxe bertan, perfecto. Ez que hau da, nire gustatzen zait pila bat momentu hau. Es que se va a caer. Igual maskararekin lagundu zaitezke. A ver. Ze politak ez, maskara hauek. Bueno, hemen bertan. Perfecto. Increíble bodegón. Perfecto. Guratzen pila bat nola joaten garen gero bakoitzaren guztia gehitzen, ez? Azkenean 32 zarete eta gero bukatzen du platoa como wow, ez? Pertsona guzti hauek pasa dira, ez? Bakoitza bere artea egiten. Eta zeinen, jendetza daukagun, ez? Nafarroan, Iruñan, horrelakoak egiten eta batzutan ez ezagunak, ez? Bai, badakizu zer gertatu zaitze, orain dela 5 egun edo, deitu zitzaidan, horitzen badut, Asociación Fotográfica de Navarra, enlace no sé de qué es. ¿Cómo se dice? Una socia. ¿Cómo es socia? Bazkidea izateko edo? Ez, bazkide bat. Bazkide batek deitu. Bai, eta deitu zitzaidan, ze egin nahi zuen erakusketa bat edo. Martxoaren 4erako txarla. Kondestableko txarla, bai. Hasi zen bilatzen emakume argazkilari
Bai. sarraskideak Nafarroan, eta ez zuen ezer aurkitu, ezer ez. Eta azkenean, pues eso, deitu zidan, tal, boa, eske mira lo que me ha costado, no sé qué. O sea, eta, pues bueno, badaudela artista pillo Nafarroan, eta, pues bueno, bertan gaude, eta askotan ere, gehiago ezagutzen dizute kanpoan, ze zure etxean. Es como beti egiten dizute como de menos, ¿sabes? Bai. Batzutan, aipatu dugu batzutan ere, ez baldin mazetoz kanpotik edo Madriletik edo, ez zara hain garrantzitsua da hain sortzailea edo hain... Baina, badakizu zergatik gertatzen den, bueno... Nik ez dakit zergatik. No sé a quién le escuchó un artista, esaten zuela... A la persona que tienes al lado le jode... Echango dut erderaz, ¿vale? A la persona que tienes al lado le jode... No te hace aprecio, ¿no? Por lo que has conseguido como artista... porque le gustaría, porque no entiende cómo viviendo en el mismo sitio tú has llegado ahí y él no, o ella vale. no. O sea, ulertzen duzu, bada, o sea, no envidia tampoco, baina bada en plan de, tal, eta niri gertatu zait, Hori sentitzea. Bai, lagun batzuekin bai, en plan, pues como haciendo de menos también el arte, edo, en plan, o sea, en plan, tú qué, ay no, y esto... Y, oye, ¿cómo...? Eta horretaz bizia zaitez, lagun bat, baina que... badakizu zer galdetuz, o sea, una amiga mía me preguntó una cosa que yo dije, a ver, va a ir a ikaslea, pues súper bien, o sea, me parece estupendo. Baina de repente, o sea, me viene un día y me dice, oye, Maite, que tengo una idea, esango dut, erderaz, ¿vale? Oye, Maite, que tengo una idea para un guión, ¿cómo hago una película? Pues nada. Hombre, pues jende pilo bat dago hor tartean, ez? Hombre, jende pilo bat, o sea, a ver, eta esan nion, pues, gidoi bat idatzi, o sea, solo primero, eta gero, búskatelas. O sea, bada oso super zaila. Claro, irakaslea zara, orduan zu badakizu, ez, hori egiten, orduan... Vale, baina hartzen dute, en plan, de, cualquiera hace arte, baina, o sea, gainera, o sea, en todos los campos, o sea, ez dakit, margolanan, edo, tatuajetan ere, edo, o sea, es como, esto, en plan, oye, no todo vale. Claro, batzutan, edo zen puntutan arte, claro, igual egin dezakezu hori joi moduan edo, eta emango dizu maila bat, baina badaude pautxu batzuk eta badago lan bat atzean, beti, baina kalitate batetara llegatu nahi baldin baduzu, edo azkenean hor badago ikasketa, badago lana, badago baude urteak, esfortzu handia, ez? Claro, es que, pues es como, pues bueno, hori. Eta bueno, a lo que iba. Batzutan gertatzen dena, pues zu nafartarra zara, estás con tu vecino Pepito, uy, no sé, eta batzutan badaude en plan de, ai, zeinen ongi, ze polita zure lana, eta beste batzutan, pues ez dute zer esaten ze, pues, poco de chirrintica, un poco. Bueno, eta hori, sin más. Bueno, aber aldatzen joaten den baita ere, ez? Pues espero dut, baiet. Behintzat programa honekin ezagutzera, ez? Bai, noski. Ematen dugun dagoen hemen artista... artista munduan, general. Bai. Bago dela pillo. Ugari eta kalitatezkoa. Pues, bastante suertudos, además. Oso ondo, bukatzeko ja... Vale. Egiten dugu beti gauzatxo bat. Bueno. Eta... Etorri den aurreko artistak utzi dizu galdera bat zuretzako. Orduan, zuk irakurri ulertzen baldin baduzu, edo estela lagunduko zaitut, eta erantzun, eta gero zuk utziko diozu urrengoari beste galdera. Vale. Orduan, zertara dedikatuko zinateke kulturara izango ez balitz? Beste lan batetara. Badakizu zer? Venga. 6 urte nituenean, egin nuen marrazki bat, nire burua era nola ikusten nuen, pues eso, handia zarenean, badakizu. Ese magnífico, ze ni neukan, bueno, hilek izkurra neukan, baina maski ahora. Oso izkurra. Eta banintzen ni, con el pelo liso, increíble. Hori gertatzen da, kizkurra ditu. Baina sei urterekin en plan, con el pelo liso, un gato, eta suhiltzailea bezala. O sea que, suhiltzailea. Venga ahí, apagando fuegos. Bai. Pues hori emakumezkoak beharrezkoak dira. Noski, pionera siempre, joder, claro que sí. Ikusten zaizu, bai. Bai. Pues primera, orain zure txanda. Hor duzu Klariona eta ezabagailua.
Esto era sorpresa, Hau da Nik ez sorpresa. nekien. A ver, Ez que momentuan ere dela artista badakizu. Orduan, ja, nahi duzuna, baina ikusten duzu, osea, ez dela ez zertan izan behar. A ver. Pentsatuko dut pizkat, Buah, es que agian, bueno, Emaiozu. a ver, A ver, ez dakit nola esan. Vale. Es que no sé, tío, hay tantas cosas. Vale. Bale, segundo bat, Teresa deitzen ari nau nik uste horrengo gonbidatu, Sí. Zu jarraitu, Vale. Bale, A ver, he puesto marrazki bizidun bat, izango bazina, zein izango... Zinateke. Zinateke, ¿no? Vale, entonces lo había pensado ze bien. ona. Perfecto. Es que quería centrarlo más en Sailor Moon, ya que había traído eso. Pero bueno, pues así. Listo. Hori ona da, oso ona da. Pues primeran. Ala. Perfecto, pues hemen utziko dut urrengoarentzat. Super. Ea zer dioen. Ikusi barko duzu bere elkarrezketa jakiteko zer dioen. Ya, wow, es guay esto, Vale. Bueno, Maite, pues mila esker. Zuei, pues eso, Gonbidatzeagatik. bai, gonbidatzeagatik, eta, pues bueno, pues nire lanari buruz hitz egiteagatik. Noski baietz. Zurekin, itxaso, encantadísima. Zorteon proiektu guztietan, bale? Eskerrik asko Eta zuri. ea elkartzen garen berriro, ez dakit, beste non Maite. Bai, Nor daki. seguro baietz.